Egun guzti hauetan, egon dira, 20 gazte, estatu osotik etorritakoa, oroimen historikoaren inguruko programa bat da, eta bultzatzen du Gipuzkoako Foru Aldundia, Aduna, Asteasu, Larraul eta Zizurkiko udalek. Eta honi esker jakingo dugu erresistentziako mugimendu horiek nola izan ziren duela 82 urte. Jakin behar dugu oso urduri zeuden momentu haietan, aurrean etortzen zen matxinatuen ejertzito handi eta ondo prestatua, eta hemen zauden ziren hiritar xumeak, nola baita ere Kandido Sasetaren komandantziak armatutakoak, baino egin zuten erresistentzia izugarrizkoa hemen 4 astetan zer. Ikusita nolako estentzioa edo hartzen zuen, hemen zegoen sistema guztiak, beste Zizurkil Asteasutaduna ere sartu zian proiektuan, eta orain 4 herriak gaude proiektu hau aurrera ateratzen. Hau izan da zonalde bat, besteak ez bezala, Elgeta edo Bizkaiko Burdinezko herrikoa eta horrelakoak aski ezagunak direla, hemengoa zen ezagutzen, hemengo herritarrak eta bazekiten hemen egon ziela tiroak, egon ziela resistentzia gune bat edo horrela, baina hau ez zegoen inungo mapatan eta hau ez zen jakina, eta orduan barantzadikoekin eta herritar batzurekin pixka bat arakatzen hasi ginenean, eta baita ere udaletxeko artxiboan dokumentazioa bilatzen eta horrela, junginan pixkanaka konturatzen, egitan hemen ze gertatu. Nik Gasteizkoa naiz, eta hona etortzen naiz, 3. urtea etortzen naizena hona. Eta normalean Julianek zuzenduta, berak esaten egunon industu tola, eta saiatzen gara gauzak ateratzen, eta estrukturak ikusten. Eta, gero denok elkarrekin egoten gara, eta oso ondo pasatzen dugu elkarrekin, azkenean 15 egun egoten gara elkar bizitzen, eta azkenean oso giro polita egiten da. Eta zerbait topatzen bazuten ean? Oso pozik jartzen zea, ez? Zakiz, eukizetu sentsazio bat, zerbait aurkitu zuna eta zerbait aportatu zula, eta oso sentsazio polita izatea.